Momentum dibertigarriak benetan pasako dugu. Aurrera gure jasoak.
casi ya bukatzeko, zirkus bertatzeko, gimnasta, musiko eta beste pertsonen ziratzu. Falta dinez eta gineatzeko eta zire ikasleak animatu dira, gozatu. Ganatarikoa. Txalo bero bat ara jortetzen dakoa. Txalo bero bat. Vale, idaz, bai.
Eskerrik asko. Gauza egin gara. Bale, orain, joaneko gara. Beraz, bueno, gure zari eskatuko zuz apurret pazientzia bezez, lehenko gure guztiak urteko direz, bale? Bi